makala moztu, eh? Latasak? Hori da, hori da. Oraindik enborrik handiena ordu moztu zuen latasak, baina iztu inokre moztu enborrik, ez? 5 metro eta 15 zentimetro eukalito idorra bat zen, eta sekulako lana intzuen latasak, ez? Eta, bueno, niretako laudu meritu izugarria, ez? Azken hori irure urtiako apostua dire bilua liburuan, eta, bueno, leheno apostu izugarri jokatu dira, eta guen berriki artirinero bai, eh? Eta hor nik uste jenderik hiena biluzuna latasa eta lausia da 17.880 persona eta jendia kampuan gelditu zen, ez? Hori apostu izugarria izan zen. Eta gero apostu handia gor jokatuak badira Mindeia berak badu Mendizabalekin izugarrizka apostua jokatua. Hor 4 ordu eta 12 minutu irauzu Mendizabalek. Aizkolari batek zer behar du izan? Behar du zaildua eta lan askoina eta baso batik egunero erabiltzen zuten aizkora, eta hortik, eta hori ikusi da, leheno marka guain ez dira urbiltzen, ez? Nio zengatik, leheno basoan mutil asko biltzen zen lanian, eta egunero aizkora biltzen zuten, eta hortik nireteko persona zen zaildu. Guain guak ero dute meritua, nik ez hobi bisa asizt nire, eta zenbaitzak sakeltik diru ateriz, eta... Hemen dugu ez, latasaren replika bat. Hori da, herrian izan duen sekuloko aizkolari handi bat, historian izan duen aizkolari handi bat, eta hor duen zerbait ere hola jendiak gogoratzeko eta ikusteko ingenuen hau eskultura hau, doa monumentu hau, atasen hori miren, 2007 urtean, eta bueno, guain ikusten da, jende askatortzen da, eta argazki agatetzen, eta guain bizitzen da, ez, baina hor duen aposto jokatzen ziren, igual, isei bat ilaute lehenotik, ja, itzordu gina eta hori beti india esperuen zagun, ez, apostu hori noiz jokatuko zen, noiz alietko zen, eta gero maila izugarria irakusten zuen, eta jendik gozatu egiten da, oainera gozatzen da, ez, oain, apostu zen jordun nik uste ez, jendiak gehiago gozatzen zuen, ez, eta gero oain nola jendiak kirola asko baditu nik usteko, ez da aukera gehiago, orduan aizkora zen, ez da gitu oain erran futbola zala dola, ez, eta orduan biluzen zen sekulako jendetza. Arrobia nola ikustezu? Ongi, ongi, ez aiztien handu zuena beste maila bat da, oandela hori urtetik unata maila jetxi da, minio maila goratzeko diru ezan ezkero prestakuntza urna bat inez gero hainik gazte dotoria bat dira, eta ni uste aizkola segitxuko du, beste maila bat ina aizkola segitxuko du hori zalantzerik gabe. Igandean Tolosara joateko gonbita egin ditan txonek, Irazu eta Olasagastiren apostua ikusteko, eta nik esan dio, saltxa dagoen tokian, ni hortxe nagoela beti. Zumbilatik, Asier Rotegi Euskal Herria zuzenean.